Gabon deizuela guztioi, gaurkoan ere temperatura kiskalgarria, kiskaltzeko moduko giroa dugu eta horri aurre egiteko modu bat ala beste batzuk gerizpera jotzen dute eta beste batzuk erreka aldera hondartzaren alternatiba gisa. Ikusi besterik ez, Ereñozu aldeko irudi ederra hauek. Urumea ibaiaren bidearen edertasuna da hori. Paraje ikusgarriak bai, errekamariren ingurunea dirudila ere esan genezake. Errekamari baina, Euskal Herriko azken lamia izan ote zen benetan, tira, lamia gehiago izateko ere, ez dago ez baldintzarik egunotan, Ereñozun eta herritarrek halaxe salatu nahi izan dute gainera. Eta sare sozialen garaiotan, mezu ere igorri nahi izan dute, errekaz gozatu bai, uda garaian, uda sasoian bertako parajetaz gozatu bai, baina tira, bakoitzak hondakinak txukun bildu eta atzera eraman ditzala favorez. Tira, hau izan da sare sozialetan gaur alde batetik bestera ikusi ahal izan dugun mezua, ez da izango ordea Ereñozukoa salbuespena, tira, uda sasoi honetan esan dizuegu temperaturak altuak ditugula benetan eta bakoitzak aldoen bezala egiten diola aurre. Gaur esate baterako Iruñean 41 gradutara heldu gara. Tira, eguneko gaiak biltzeko uneare heldu zaigu, 11 telebistako albistegi nagusia duzu hau, ekainak 21 ditu, hasteko eta behin lerroburuak. Eusko Legebiltzarrera Gasteizakoa hasteko eta behin alde bakarreko burujabetza prozesu abiatzeko eskatu baitute ELA eta LAB sindikatuek. Bi idazkari nagusiak izan dira bertan Adolfo Muñoz eta Garbine Aramburu agortutzat jo dute beste behin ere Gernikako estatutua eta estatus politiko berria beharrezkoa dela nabarmendu dute eta gaur egun baldintza politikorik ez dagoela Espainiako estatuarekin aldebiko harremana izateko, horregatik alde bakarreko burutzaiegabetza prozesua aurrera ateratzeko deia egin dute gaur ELA eta LAB sindikatuek. Nafarroa bestalde, polizien legaren aurka ekin diote sindikatuen gehiengo zabalaren ordezkariek eta aurkeztutakoaren arabera 3.600 sinadura bildu dituzte honezkero lege aurre proiektuarekin ados ez daudela adierazteko. Eta Nafarroan segituz, Justizia Auzitegiak atzera bota du sustrai erakuntzak aroztegia proiektuaren inguruan aurkeztutako helegitea, Bastanen, Lekarozen 228 etxebizitza, golf zelaia eta 4 izarretako hotela egitea gertuago da beraz, une honetan, helegitea atzera bota eta gero, gogora dezagun, hainbat auzi zabalik daudela, salaketa hori aurkeztu zuten udal ordezkarien aurka besteak beste. Eta auzitegietan, ekainaren 28 eta 29 bitartean, Lier Aretxabal eta Bilbotarra Madrilgo Entzutegi Nazionalen epaituko dutela eta herritarrek auzokideek ekimenak abian jarri dituzte, ekainaren 12 eta 13an zen ezarria, hasiera bateko data, tira, atzeratu egin dute, baina hilabete bukaeran izango da auzi hori, berau salatzeko, Lier auzoan eta Libre Dinamikak gaur bertan prentsaurrekoa eman du Bilbon. Eta Donostian berriz, Kaiko Karmengo jaiak arriskuan daudela ohartarazi dute antolatzaileek Eusko Jaurlaritzaren eskuduntza da Kaiko edo Portuko eremu guzti hori eta jai batzordeak ohartarazi duenez, baldintza beteezinak ezarri dizkiete jaiak aurrera ateratzeko eta eremu hori erabili ahal izateko. Jai batzordetik jakinarazi dute euren eskuetan dagoen guztia egingo dutela, ez eta hauek ez desagerrarazteko eta salaketa zuzena egin dute Jaurlaritza egoeraren erantzule eginez. Eta Bilbon bestalde, datorren ostegunetik aurrera, Bilbao Pride ospatuko da, gogora ezagun, gay, lesbiana eta transexualen nazioarteko aldarrikapen egunaren arira, hainbat izango direla, Euskal Herri osoan zehar egingo diren ekitaldiak, tira,
Bilbon egingo denaren aurkezpena gaur Bizkaiko hiriburuan eta gu geu ere bertan izan gara. Zientzia kontuak ere hizpide hartuko ditugu, izan ere neurozientzietan emandako urratsak gaur aurkeztu nahi izan baititu Euskal Herriko Unibertsitateak Jaurlaritzaren babesarekin. Eta Donostian bestalde, izango da bestelakorik, Fermin Muguruzak jasoko baitu aurtengo Adarra saria eta kontzertua eskaintzen dute gainera ordu honetan Vitoria Eugeniako oholtza gainean, Mikaela Salmenta Big Banderekin Donostiako Vitoria Eugenia antzokien esan da bezala, eta tira, sorpresarik ere ez da falta izango urte guzti hauetan alboan musika munduan estuki berarekin bat aritutakoak, musikari ezagunak izango baitira, esan da bezala Donostiako Vitoria Eugenian. Hori Bilbon eta Donostian, ordu honetan bertan, musika beltzak lagunduta Fermin Muguruzak lagun asko izango ditu, arekin batera, Vitoria Eugeniako oholtza gainean, izan ere gaur, Adarra saria jasoko du Muguruzak, eta tira, urte guztiotan egindako lan hori, modu baterala bestera, birformulatuta ekarriko dio publiko zabalari. Bi aldeek hala adostuta Fermin Muguruzak 54 urte betetzen zituen egunean iragarri zuen Donostiako udalak aurtengo Adarra saria Irungo musikariari emango ziola. 2014an sortu zuten Adarra saria euskal musikan nabarmendutako sortzaileen ibilbideari aitortza egiteko. Mikel Laboa omendu zuten lehen urtean eta hurrengo aldietan Ruper Ordorikak eta Benito Lertxundik jaso zuten. Muguruzaren ustez bizirik zela Laboari esker ona adierazi ez izanaren lotsa gainditzeko sortu zuten Adarra saria. Berak zenbait jenderi hil baino lehenago egin behar zaiola aitortza uste du eta Ordorika eta Lertxundi izanik beste saridunak baiezkoa ematea erabaki zuen. Haien hurrengo kate begikoa sentitzen baita. Argia eta iluna. Saria jasotzeaz gain Vitoria Eugenia antzokian kontzertua eskainiko du Muguruzak Mikaela Salmenta Big Band proiektuko lagunekin. Martxoaren hasieran Bartzelonara joan zen musikaria 3 hilabete eta erdiko egonaldia egiteko. Handitu lokalak Taller de Musics goi mailako musika eskolak eta hango ikasleekin sortu du Big Banda. Hogei musikari bildu ditu eta hoietatik 18 emakumezkoak dira. Horren aritik, Big Bandari, Mikaela Salmetaren izena jarri diote 20. mende hasierako kooperatibista eta feminista katalanaren omenez. 18 kantuz osatutako errepertorioa moldatu dute Big Band formatura, Kortaturen, Negu Gorriaken eta Muguruzaren bakarkako diskoetako abestiak dira gehienak, baina badira bertsioak ere tartean.